¡Kai, soy yo, Iván! ¡Kai, soy Jenny! ¡Segur! ¿Ondo? Bito, zuri esker, auzo bat gehiago ezagutu dut. Ez nun ezagutzen. Beti pasa egiten nintzen ondotik, baina gelditu, lehenengo aldia. Jo, bihaz ez, bebezeki, nina esker, etortzea gatu. Baina kurioso gala, behailen dik ezagutzen zidan, biztaz. Baina, biluzen ezagutu nuen. Ni gurutzatu nahi zurekin askotan. Ze ni dauzkat alaba txikiak, 12 urte eta 7 urtekoak, eta birritxe eta porrotxekin harremana handia euki dute. Bai. Imaginatu. Eta orduan, ikuskizun askotan, esaten hon begira, orde jo Eugeni, bai? Da orde jo Eugeni. Eta... Gainea, jungera, endaia da, oiagutu nenebe igonitzen urte baten eta bat askolta, bada. Doni, IBEF ikasi zenun, ez? IBEF ikasi nuen, bukatu nuen 2003an, karrera. Zergaitik IBEF. Zergaitik IBEF. Ba, begira, ni bukatu nuenean kou, neuzkan duda asko, handiak. Gustatzen zitzaizkidan gauza asko eta desberdinak. Gustatzen zitzaidan biologia marina, gustatzen zitzaidan filosofia, gustatzen zitzaidan irakasle izatea ere, eta kirola beti gustatu zait. Eta lagun batek aipatu zidan, Gasteizen froga fisiko batzuk zeudela, karrera baten sartzeko nik jakin gabe oso ondo, jun ginen froga fisikoak egitera, gainditu genitun denak eta esan hon, hau da nerea. Esan duzu gustatzen zitzaizula ebe filosofia. Ni guai antropologia ikasten ari naiz eta lehenengo urtean gaude filosofiako graduko ikasilekin batea ikasgai berriak ematen eta bai. Nik eukinun kouen oso irakasle ona filosofian, bueno, neri gustatzen zitzaidan Jokin zeukan izena dauka bizira no. Biziri da ba. Eta horregatikan ba hurbildu nintzan pixkat filosofiara ere bai, baina bueno, kirola eta filosofiaren artean azkenean kirolera jo nintzan. Zer eman dizu IBEFek? IBEFek eman dizki 5 urte oso politak Gasteizen. Lagun batzuk Euskal Herri osokoak, claro, ordura arte beti dira zure ingurukoak edo kuadrillakoak edo herrikoak, baino Gasteizen ja elkartzen zera beste probintzitako jendearekin eta ematen dizu beste ikuspegi bat eta gero eman dit ba nere lanbiderako aukera. Orain irakaslea naiz gorputz hezkuntzakoa. Lagunak ere egingo zenitu. Eta onak mantentzen dira noi eta bak. Oraindik batzukin urtero gelditzen gera sagardotegia egiteko eta gero aste nagusian berriro gelditzen gera bi urtean bitan gutxinez. Ze ondo. IBEF ikasketak amaitu asteak zer egin zenuen edo praktikak edo... Praktikak egin genitun, han bertan, 5. mailan egun denean. Egin nitun ikas pilotarekin, Edu Balsategi eta beste kuadrilla batekin. Eta ja behin bukatuta, hasi nintzen Añorgako pelotako klubean, futbolariekin eta pelotariekin. Gero hortik pasa nintzen Oiartzungo taldera, nesken futboleko taldera, entrenatzaile preparadore fisiko bezala. Eta gero sartu nintzen pixkat eskola kirolaren munduan. Eskola kirola aurrak egiten duten larun bat goizetan, eta ikastetxeen arteko partiduak, eta multikirola, eta... Eta gero ja hortik, irakaskuntzea. Bai, baina aldea ego bola, talde bat entrenatu edo irakaskuntza baguan ikasgai bezala, ez? Bai, aldea dago bat estuagoa da. Irakasle izateak dauka, ba, azken finean, egunero egon behar dezu beraiekin, ordu asko dira, gero nota bat jarri behar diozu gainera, futbol talde batean edo kirol talde batean zaudenean, ara doa bera nahi dulako, bera apuntatu delako, bere gustokoa delako. Ikasgelan daude, gustora daudenak eta gustora ez daudenak, denetik dago.
Desberdina da pixka bat. Baina biak dira politak. Galdetu nahi dezut, gau egungo gaztek denetatik ikusiko zenun honezkeo. Gau egungo gaztek nola agertu beharko lukete kirola, edo nola sentitu beharko lukete. Ni saiatzen naiz, ikasgelan gaudenean, abaniko zabal bat ematen, beraiek ikus dezaten, noruntz hurbildu daitezken edo zer izan daiteken beraien gustokoa. Eta nere helburua da, ja behin ikastola bukatzen dutenean, gutxinez zerbaitetara engantxatzea. Eta beraien bizitza guztian lotura txiki bat eukitzea kirolarekin beti etorriko zaielako ongi. Bai lagun berriak egiteko, bai osasun aldetik, bai elikadura aldetik, bai lekuak ezagutzeko, herriak, beste jende bat. Nire helburua da beraiei gustatzea kirola, kirolen bat. Ni beti esaten dut kirola jolasa da, ebe bai ez? Bai, bai, bai. Ni kirola aipatzen detenean, igual aipatu beharko nuke jarduera fisikoa. Ez noa lehiara bakarrik, ez. Beste modu asko daude, jarduera fisikoa egiteko, lagun artean, konpetitu gabe, kooperatuz, modu pila bat, mendian, ibiltzen, beste gabe. Institutuan zabiltza, DPH-ek lau maiak ditu, eta dago batxilekek bi. Baina, maiatik maia gara aldea nabarituko da, ez? Bai, guk adibidez gure ikastolan batxilergoa ez daukagu. Daukagu DBH laura arte. Eta DBH bat eta bin Iñaki. Beste irakasle badago, eta nik hiru eta laugarren mailan. Orduan niri tokatzen zait, ikastolako azkeneko bi urtetan, agurra ematen diegu, nik ematen diet agurra, eta saiatzen naiz batxilergoan ere gustoko eduki dezaten gorputz hezkuntza. Batzuk lanbide heziketara joaten dira. Ez dira batxilergora joaten. Eta lanbide heziketara joaten direnak ja ez dute ukitzen ikasgai bezala gorputz hezkuntza. Baina, ni saiatzen naiz buruan sartzen beraiei. Jarraitu kirola egiten, jarraitu kirola egiten. Baina, zitsua da. Bai, ez da. Zuri gustatzen zaizu? Bai, egon zain. Bozpa esei urte kirola gokituko federazioa Espainiatik bueltaka domen batzuk jasabertzen eta bat. Beti arrakazta daukazu zu. Ezeki nola egiten nurako. Ni begira, sartzen ez denetan. Osea, en todo aquello que no me llamo, o una bolsa. Me gusta esa probarsela, mucho gaisarsela, jeta ukitzela, bebai, eta... Guk badaukagu unitate bat, ikastolan kirolegokituarekin lotuta. Eta hor sartzen ditugu, ba, normalean beraiek ezagutzen ez dituzten kirolak, golbol, itxuena, adibidez, bokia, dala... Bokia! Gustatzen zaizu? Nire gure nintzen, bokia eta eslalom. Gurekin aurrera atzera, aparkatu. Oida! Ba hori, saiatzen gera ikasle probatzen ere. Nire bokia entzen hankake eta aurrera ere ikusi dezu. Hankake manejatzen. Manejrakazu manejoat, buah! Nahiko nukenik? Behoia, urtzen nune, baina egun batean zitzuliko nahi. Seguro, saltxa guztitan bali mazadu. Behoia, hemen abi dantzatzen, egoan egiten, eta... Ze musika guztatzen zaizu? Behoia, euskal musika. Behoia, meho bat etu behar nizu, baina zu... Ze musika entzuten dezu. Ni musikakin naiz oso zabala, bai. Gehien bat gustatzen zaite euskal musika, gustatzen zaidalako ulertzea zer esaten duen abestiak. Fijatzen egin. Bilego bai! Orduan, erderaz eta euskeraz ulertzen ditut. Inglesez kostatzen zait gehiago, baina, bueno, harrapatzen badet letra nundi dijoan eta melodia gustatzen bazait, ba, ere bai. Orain, pixkat...
zartuta gelditu naiz igual, regetoiakin eta horrela ez naiz ondo moldatzen. Nik entzuten ez, baina hola eguneko entzuteko, ba ez, ez. Entzuten ez, entzun dezake. Ojo, baina nik bakakin nago nean ez regetoia jartzen. Bi talderekin gelditu beharko banintz, talde bezala zuta garrartuko nuke. Eta bakarlari bezala igual Benito Lertxundi. Eta erderazkoren bat, ba, Silvio Rodríguez gustatzen zaitasko, bai, horiekin dutuko nintzen. Ni bainekin zuta bi. Bertxolariak, eta bertxolariak bai. Zuta bi hok, ze bai, aman komunean, leukiko menuela, ze bakalari manuan jabe, Benito Lertxundi, hauke bat. Jaizu, augurua eta augurak pasaituni Benito Lertxundi entzuten. Nik ere bai, txiki-txikitati gainera. Jakin gabe Benito zela. Aitak edo amak jartzen zuen tokadiskoan, eta nik ikasten dituen abestiak Muñagorriren bertsoak, ni Olentzero naiz, zenbat gera. Oie denak ikasi nituen, jakin gabe Benito zela. Eta gero ja honditzen joan nintzanean, esan hon, ui, hau ni txikitan entzuten nun. Hau zin, nor da dauta, Benito Lertxundi. Eta hogekiko bat, eman duzu berritxo jaritzaga ere puntu bat ikutzeko aukeka zogatik berritxo munduan ere zerbait egin duzu ez. Bueno, bertxo mundu, Benito Lertxundik ditu doinu pilo bat eta batzuk zer ikusia daukate ba. Bertxoekin. Ba, balearen bertxoak, ba. Edo Muñagorriren bertxoak, edo itxasoari begira, oin bertxo doinua dira. Ta ni bertxotan, ba, ere txikitati gustatu izan zait, baina gero ja gazte garaian, parrandetan eta horrela, ja iristen zirenean gaueko orduak, ba, kuadrilako batzuk animatzen ginen. Puntutan, puntuka hasten ginen bertxotan, eta ikusi nun ez nintzela hain txarra. Eta idaztea beti gustatu zait. Bertxo paperetako lehiaketetara aurkeztu izan naiz. Ez dut askorik irabazi, baina aurkeztu bai. Aurkeztu bai. Eta gero gai jartzaile bezala ere ibili ba, naiz. Ba, hola, ba, jartzaile ere ibili zera duen baina. Egeza da gai jartzaile izatea. Gaiak jartzea erresa da. Gai onak jartzea gero bertsolariak nola makina batzu diren, ba, beraiek bihurtzen ba, dute ona, zuzarritako ba. Gaia. Neri asko gustatzen zait Amaia Agirre, nola jartzen ba. Ditun gaiak. Eta gutzeko da, ez dut ezagutzen, ne baina, eta gutzeko da. Badakazu, hitz egin dezu ba, berrekin? Ba, eta asko da gondu gara, eta ba, Amaia da, una pasaz. Bai, bai. Bai. Eta nik dudaren badaukadanean edo gairen bat ikusten dedanean pixkat errena gelditzen zaidala edo Amaiari WhatsAppa bidaltzen diot eta Amaia nola ikusten duzu gai hau eta bueno hemen dikano beto edo sartu hau edo hori ez erabili edo Amaiak laguntzen da. Gogoratzen zea zugelenengo plaza. Gai jartzaile bezala? Gai jartzaile bezala ibili naiz bakarrik hiru lekutan. Pasaidonioanen, Et, Oiartzunen eta Donostin. Bai. Eta lehenengoa izan zen Pasaidonioan. Bai. Han bizi naiz ni. Han bizi. Baina Oiartzua bazea. Donostiarra naiz. Donostiko aldezarrekoa. Ze polita. Bapakia nikene aldezarre ba nuan edan Donostik. Eta kizagatik, baina Benito etortzen zait buruga eta bere kastak eta bai. Ni bizi nintzen 27 urtera arte aldezarrean. Gero Pasaidonio banera eta lana Oiartzunen ikastola. Eta kasualitatea da edo ez doni baina. Izeneko nobat pasaio nioanera jutea bezitzea zoketan zoketan supertuko zenun pixkar lotu gaurakine jendeak esango zizun. Bai, bai. Gertatzen dena da, berez ez dauka loturarik, ze neri izena jarri zidaten nere aitaren lagun min bat ba. Hil zen, bueno, hil zuten, ni jaio baino lau egun lehenago.
Ni berez arkaitz izan behar nintzen. Baina, nire aitaren lagun horri ez izenez deitzen zioten Donibane. Ba. Eta lagun horren ez izena bihurtu zen nire izena. Hil zuten uztailaren 14an eta ni jaio nintzen uztailaren 17an. Eta esan zuten, arkaitz ez, Donibane. Eta ez zuten jarri Donibane arkaitz. Biak batera. Luze, ja. Eta orduan, Pasai Donibanera bizitzera jo nintzenean, jendeak ez zidan sinisten, hasieran ez zuten sinisten. Nola daukazu izena eta Donibane? Ez, nungoa zeran ez, nola daukazu izena Donibane? Eta gutxi. Karneta. Hor irabazi nituen apostu batzuk. Festa, Donibaneko festetan jo nintzen txoznara eta esan nien, bi zerbeza atera mesedez. Donibane izena baldin badaukat ez ditut ordainduko. Eta ez zidaten sinisten. Tarron karneta erakutsi nien, eta ikusi zuten Donibane. Zerbeza kobratu gabe. Berabentzen izangoa guain gala iru hilabete, baina zeinik hilabazten ditu iaia hogei mila euro guain gala hilabete bat telebistan gaueko bederazitegitan. Ikusi zen un programa? Egunako ikusten zen. Baina da, zagra hau, biluzera, zaz nigatik, hori bat nigatik. Etxeko horra da, ikuste gute, nikagin zen dutelako. Baina, jolaztero, zemultuko esperientzia. Oso polita, gomendatzen dizu. Ezin duzu izena eman? Ba. Eman izena eta oso esperientzia polita. Ez nuke baila. Ezaki, hori ez dut. Baina, Antxonek eta Ilaskik laguntzen dizute. Ba, oso galdu galdia, jone izan gara, publiko bezala, ben baina baila gata, eta esko disfrutatzen dut, ose, baina, bu gauetan, finalean, imaginatu igual, zazpitzatik, boiz, asmatzu, lehen, asmea, urlun, eta bueno, irabazi duenean, norbait, ni malkotan eta dena, emozionetuta, ni irabaziko baino bezala, Horri, empatia ditzen zaio horri, ez da? Bueno, bai, gutatzen zen beste batik, postea zabatik, gu ekietik ikustedo oso besa, dena emanda, dena montatuta, dena eginda. Baina hori zueko programa bat, grabatzeko bat. Egon zeate bihurtu, mozketak aguantatu, zaikatzeko gogoakin izan diabortatzen. Bai, nire helburu bakarra zen, hasiera meintzat, programa bat pasatzea ze ridikuloa egiten baldin manun telebistan, gero ikasleak aguantatu behar nituen ikastolan, sartuko ziren nerekin, bai. Parre egingo zidatea. Eta ja, pasatu genunean programa lehenengoa, ja, lasaitu nintzen. Eta esan nuen, bueno, alaitz zen beste bikotea. Esan nuen, alaitz orain ja disfrutatzen da. Beste bi programa gehiago. Alaitz ere oso jartu ba, eh? Oso ibiba gutxu eta jo, olako petxona alaiak abira dituko mizatze honetan. Bai. Pena ez genu lazaku era, no? Baina, bueno. Nena, nena. Nik ere, bai. Irabaztea. Baina, esaten du. Esaten nion, irabari. Bos, ez, zautze uteko irababalakago. Eta esaten nion, jo, ea doni baneta huek irabazten duten. Eta hoi. Bi erantzunetara gelitu baina. Bai, guatzen, nindu, baina, bai. Bai, osando pasatu, baina. Ostegun batean grabatzen dira programa, badakizu, egun baldin batzera, badakizu. Ba, ostegun bat, grabatzen, bai, bost
Hori da, bujun ginen goizeko azkena grabatzera, pasa genun, azkaria eman zigutenan, eta arratsaldean beste bi grabatu genitun, eta arratsaldeko azkenean eliminatu dituzte. Baina Nikolaia izango da. Bai, batez ere aurkezleentzako, bost egun osoan, gu iritsi ginen eta jun ginen, baina beraiekan jarraitzen dute. Bai. Antxon da oso azkarra. Bai. Makina da. Eta izpiritzioa. Bai, esperientzia asko dauka. Guzti honetaz aparte, duni benek, zer egiten dugu, bereden boa dugu, zer guztiz ez ezu egitea. Ba, begira. Ez dut eukitzen denbora libre asko, eh? Baina gustatzen zait, mendira, jaizkibel mendira jutea albaldin badako reka. Ondoan, no. Ondoan, etxetik ateratzen naiz, eta ja mendian nago. Igotzea, kalatik. Igotzen naiz, edo kalatik, edo ikasto, liceotik, bestela. Eta iristen naizenean tontorrera, ja antenetara nio juten naiz, eta itzultzen naiz etxera, hori izaten dira, bi orduko bueltatxo bat edo gela. Mendia, itxasoa gustatzen zait asko ere bai. Olatuak daudenean beti juten naiz edo paseo berrira, edo sokoara, iparraldean, ziburura, olatuak ikustera, ere gustatzen zait lagunekin parrandatxoren bat egitea, baina bueno, bi alabakin ezin da askotan atera. Handitzen direnean, hasiko naiz berri. Baina pabainak egin behar dira. Bai, ez da. Zu parrandera zea? Ez. Egiko biak egatzen nahi zela. Baina lagun bat eta etxean egitzena, goxo goxo, eta hori gugu bat dira putzen edo unio etxitzateko gauzak egiteko. Oizan guztua izan dutela, hemen jendea pentsatzen dutako uniko gauzak dira lako obligazio bat dela, eta ez horiek ere oso guztua. Eta ze irakurtzen duzu gustora? Ba, elebeuria. Guan, urtaitzuza, elebeuri romantikoa. Ara. Amerikana da. Bai, dago, idazle bai, zenerula, Nikolaj Sparks. Ja, eldua da, bera, eta kokatzen du, maritasuna, aldin eldu batea, ez da la tipika novela horisa. Ba, maite mintzen diala, eta dena esupeua. Ez da horrela. Da, egua, bi pekuna badutela bizitza hauetik, eta erori bortziatu diala, edo, Ilegin dela bere bikotea, edo, eta nola bizitzak emaiten dien bigarren aukera bat. Psikologia esko gurtatzen. Psikologia ere bai. Baina ere bai, bendetu nenezu mundu kutue eta edar honetan. Zukere, zukeke, zukak izango dituzu normala denezela. Zentzuk izan daitezke loak entzen dituzten mamamu horiek. Loa zerrek entzen didan. Ba, asko kezkatzen dit, gure herriko egoerak kezkatzen dit. Noizbait, Euskal Herri... Euskal Herria nazio bat izatea gustatuko litzaidake, eta batzutan ez dut ikusten bidea oso garbi edo ikusten dut nekeza izango dela, eta horrek batzutan buruari bueltak ematen arazten dizkit, edo preokupatzen dit ere bai nire bi alabentzako eta urrengoentzako ze motatako gizartea usteragoa zen. Generazioa daketa. Bai. Olako gauzak pentsatzen ibiltzen naiz lortu baino lehen. Nei, bai, hori, pixaba, etortzen direnak ze sautuko duten edo, nola bizteko dian. Lehengo udara, adibidez,
hain beroa izan zen aurreko udara, vale. Jende guztia, aldaketa klimatikoa, eta esan, jo, eba bai, begia da, baina hemen dago. Eta horrengoak zer. Ba. Eta ez den nintzen eta pentsatzen. Eta ez bakarriko bila, ba. Nego haitzen, azago gaita, beroa egin zula, azago egian den, hasi zan, osten, eta horrek, Martxoak, amazazpi, guainela, egun batzutik, dakago, ulogeguia gainea. Bai. Zerbait aldatzen ari da, eta ez dakit nola frenatuko dugu hori. Ez dakit ja berandu den, edo zer egin dezakegu. Ez dago dugu, kantak dio bezala inoiz eta behar duen. Espero. Goni ban, mila, ez da ezer, oso gustora etorri naiz eta etorriko nintzateke berriro. Deitzen badiazu, hemen egongo naiz. Egin gaur guztako baize, uia, edo kiloan unuan, edo kafe bat agotuz. Perfecto. Bile. Agur! Agur!